Petrus Erdi Aroko maisu argin bat da, eta ezaugarri bereziena da bere sinadura. Berak artista bezala sinatu zuen bere obra, kapitel erdian jartzen zuen latinez Petrus Mefezit, hau da, peiok egindakoa, eta hori oso arraroa izan zen bere garaian. Hortik abiatuta, Elena Bengoetxea zinegile nafarrak ideia honetan sakondu nahi izan du dokumental batean. Zer den artea, zer den artisaua, eta non dago desberdintasuna, eta zer den gaur egun mundu honetan artea, ez? Hortaz, Joseba Lekuona eskultorearekin jarri zen harremanetan. Lekuonak urteetan egindu lan Itzagaondoko Lizarragan dagoen Petrus museoarekin kapitelen erreplikak egiten, eta badaki Erdi Aroko eta gaur egungo arginak ez direla horren ezberdinak. Espresatzeko beharra berdina. Segurazki garai hartan ez zukaten inolako sinatzeko beharrik, eta gaur egun agian bai, ez, gehiegi. Filmaren beste protagonista gaur egunia hutsik dagoen Itzagaondoko ibarra bera da. Egunotan bertako herritarrak izan dira filma ikusten lehenak. Datozen hilabeteotan Petrus museoan bideo instalazio bat egingo dute, eta proiektuaren azken helburua film dokumental luzea egitea da.